Kaixo danai, Ainhoa naiz eta gaur nator haurdunantzako saio batekin, bai? Eta gaurko saiorako berde autogaia bat eta 2 ur botella urez beteta, bai? Pixka tonifikatzeko besuak. Besterik gabe, hasiko gea, mugitu etxean. Zutik hasiko gea, hanka gerrian zabaleran, bizkarra luze, zorbalak belarritik urrunduta, saietxak irekita, hartuko dugu arnasa lekuan, eta arnasa botatzean, besua gora, eta arnasa hartzean, jetxiak botatekan, bota arnasa horrea eta gora, eta arnasa hartzean, jetxiak botatekan, venga, eman mugimendua, aktibatu abdominala, goatu txikora bizkarren zurreruntzera batia. Hori da, belauna pixka flexionatuta. Venga, beste behin. Eta norabide saltatzen dugu, hartu arnazalekoan eta arnaza botatzean pesuak aldetatikan. Eta arnaza hartzean jetxia burretikan. Bota arnaza besua gora. Hartu arnasa eta jetxi. Hori da. Venga, beste behin. Oso jarri eskuak gerrian eta bestia zabaldu zorbaldan altueraino. Hartu arnasa eta arnasa botatzean inklinatu bizkarra eta arnasa hartzean bueltatu. Venga, aktibatu abdominala, eman mugimentua bizkarre zurrai. Oso. Venga, da bizkarra luze, Oso. Beste behin. Hartu arnasa lekuan, eta arnasa botatzen inklinatu bizkarra, eta arnasa hartzean bueltatu. Venga, aktibatu abdominala, Hori da. Venga, azkena. Besua gorputzan luzeran, bizkarra luze, hartu arnasa, eta arnasa botatzen zabaldu besuak zorbaldan harturaino, eta arnasa hartzean jetxi. Venga, luze bizkarra. Etengo de berdina, hanka zabalduz, arnasa botatzean zabaldu besuak eta hanka, eta arnasa hartzean bueltatu. Venga, kontrolatu mugimentua, abdominaletatikan, luzatu ondo, eta bizkarra inklinatu gabe, alde batea, mantendu erdian eta luze. Arnasa botatzean zabaldu, eta arnasa hartzean jetxi bakoitzak alduna, Hori da, venga, azken hanka bakoitzakin. Oso. Oso, eta gordituko gara besuak zabalduta zorbaldan altueran, hartu arnasa hemen, eta arnasa botatzean bezarkatu eta borobildu bizkarra, eta arnasa hartzean, luzatu ireki saietxak, bota arnasa borobildu, bezarkatu naiz, eta arnasa hartzean bueltatu. Hori da, eman mugimendua bizkarre zurrai. Oso.
berriz. Hori da, jetxi bezua gorputza luzera, relajatu sorbaldak, Deskantzatu berbazue, deskantzatu, venga. Hartuko dugu arnasa lekuan, eta arnasa botatzean bezua gora. Eta arnasa hartzian, jetxi. Bota arnasa gora. Hartu arnasa. Eta jetxi, oso ondo. Venga, eta ariketa honek behituko jau, puntak, bezuak gora eramatian, hankapuntetan jartzea, eta arnasa hartzian, bueltak, importantia abdominala ondo aktibatzea, kontrolatzeko mugimendua. Venga, eta bakoitzak alduna mantentzeu, Bota arnasa gora, hartu arnasa, eta jetxi. Oso ondo. Venga, azkena. Bale, oso ondo, bueltatu. Bale, eskuak berrian jarri ditugu. Venga, tengo ditugu borobilak aldakakin, bai, hartuko dugu arnasa lekuan, eta arnasa botatzean aldakakin buelta bat alde batea, hartu arnasa lekuan, eta arnasa botatzean bestaldea, venga. Eman mugimendu aldakai, aldan borobila hundien aite dugu, Hori da, eta zorbala relajatuta. Oso ondo. Azken alde bakoitzen. Hori da. Haupa. Venga. Relajatu, hartuko dugu arnasa. Eta arnasa botatzean besuak aurrea. Hartu arnasa eta jetxi. Oso ondo. Venga, mantendu pizkala luze. Venga, beste behin. Eta sentadilla behituko dugu, bai? Arnasa botatzean besuak aurrea eta sentadilla eta arnasa hartzean bueltatu. Molestatzea baizue tripak, zabaldu gehiago aldakak, bai? Nahi badezue ireki gehiago eta gortxe. Bai? Taloiak lurriak apoiatuta eta pizkala luz, Oso ondo. Venga, eta bakoitzak kontrolatu behar du, zenbatean jo jaizkia dakan, bai? Venga, haupa neskak. Venga, bi gehiago. Oso ondo. Venga, eta hemendikan behera joko gara poliki, vertebra, bale? Venga. Hartze dugu arnasa lekuan, eta arnasa botatzen, junkoro biltzen bizkara, eta vertebra, beherakan junko gara. Belauna pixka flexionatuta, relajatu zorbaldak, hartu arnasa beran, eta arnasa botatzen, vertebra, luzatu gora kontrolatu mugimendua, relajatu zorbaldak, hartu arnasa, eta arnasa botatzean, vertebra, jetxi borobildu bizkara, zorbaldak relajatu, mantendu beran arnasa hartzen, eta arnasa botatzen, vertebra, luzatu gora.
Oso ondo, venga, bi gehiago. Hartu arnasa lekuan, eta arnasa botatzen, vertebra, vertebra. Jaitsi borobildu bizkarra. Hartuko dugu arnasa bera, eta arnasa botatzen. Luzatu gora. Oso ondo, eta azkena beran gelditzen bera, bai? Hartu arnasa, eta arnasa botatzen. Vertebra, vertebra. Jaitsi relajatu sorbaldak, bai, eta hemendikan flexionatu belaunak, apoiatu eskuak eta belaunak urriak. Eta ahoz gora eta ninko bera. Bi pesakin, bai? Pesa bakoitza esku bakoitzian. Eta ahoz gora eta bera. Venga, hau baneskak, Belauna jarriko ditugu gerrian zabaleran, bizkara posizio neutruan, bai? Mantenduko dugu kurbatuta lumbarra. Bezua gorputza luzeran, sorbaldak lurrian apoiatuta eta belarritik urrunduta. Venga, eta hemendikan hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzean, emango ditugu bezuak gora, teilatu aldean, eta arnasa hartzean, bueltatu poliki-poliki, kontrolatuz mugimendua. Bota arnasa gora, hartu arnasa, eta jaitsi, sorbaldan altura nego, Ikuste baizu ezin dezuela aguantatu pixua, guztu pixka bat godeiak. Hori da. Venga, beste behin. Eta gehituko jo belauna. Bezuak gora eramatian, belaun bat 45 graduta emango deu. Eta arnasa hartzian, bueltatu eta jongo geha belauna saldatzen. Venga, goatu gora eramatian, bota arnasa. Eta arnasa hartzian, bueltatu. Oso ondo azkena beraun bakoitzakin. Venga, animo neskak, Oso ondo, eta geldituko da bezuak luzatuta gora, bai? Venga, sorbaldan hartu eraz, hemendikan hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzean bezuak zabalduko dugu, lurrian apoiatu gabe, eta arnasa hartzean, itxi. Goatu abdominala aktibatzea, txiborra emango dugu bizkarrez ureruntz, eta kurbatura lumbarra mantendu ite dugu, Bizkarra posizio neutruan dago. Bizkarra arkeatu gabe. Ez arkeatzeko, ondo aktibatu abdominala. Eta ingo dugu berdina, aldakak bai, irekiz. Zabalduko ditugu aldakak eta bezuak. Eta arnasa hartzian, itxi, bota arnasa zabaldu, kontrolatzen mugimendua, poliki-poliki. Eta arnasa hartzian, itxi, oso ondo. Venga, hori da neskak. Ok, Google. Stop. Venga, beste behin. Oso ondo mantendu bezua goran, deskantzatu berbezue, deskantzatu, Ni jarraituko, baina bakoitza bere ritmoa, Venga, mantenduko ditugu bezua goran, sorbaldak relajatuta, hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzean emango dugu beso bat hartzea,
eta arnasatzian, bueltatu, bota arnasa beste besua, bai? Goatu, mantentzen kurbatu da lunbara, eta aktibazia abdominala. Lurrian apoiatu gabe, beste behin beso bakoitzakin, eta ingo dugu ariketa berdina, bezua atzera batean, kontrako hanka arrastratu ingo dugu, bai, luzatu ingo dugu, arnasa botatzean luzatu kontrako bezua hanka, eta arnasa hartzian bueltatu eta jura aldatzen, luzatu kontrako bezua eta hanka, arrastratu, hori da. Hau, paneskak. Venga, mugitu gortu guztia, luzatu ondo. Venga, azkena beso eta kabakoetatik. Oso, bale, jetxi bezua gorpuzatu zeran. Bale. Eta hemendikan jarriko ditugu bezuak zorbaldan altueran, bai? Burutze bat izango bakinan bezala, bai? Hemendikan hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzean kenduko dugu kurbatu da lunbara, eta arnasa hartzean bueltatutera, bai? Arnasa botatzean apoiatu lunbarak lurrian, eta arnasa hartzean bueltatu. Mantendu bezuak relajatuta, bai? Zorbaldak bai, eta zentratze behar abdominaletan. Arnasa botatzean kendu kurbatu da lunbara, eta arnasa hartzean bueltatu. Venga, azkenengo aldiz, eta ingo dugu berdina baino zuria junez, hartuko dugu arnasa lekuan, eta arnasa botatzean baskulatu pelbisa eta vertebra ingo behar. Mantenduko dugu goran arnasa hartzen, eta arnasa botatzean vertebra, jetxi kontrolatuz mugimendua, eta bueltatzena bizkarrezuran posizio neutroa, hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzean baskulatu pelbisa, eta vertebra, igo. Mantendu goran arnasa hartzen, eta arnasa botatzen, vertebra, jetxi. Kontrolatuz mugimendua, lasai, eta rekuperatu behar rekuperatu, ariketa batetik bestea. Venga, animo neskak. Venga, azkenengo aldiz. Oso tondo, bale, bueltatu bizkarrezura posizio neutroa, bai? Hartuko dugu arnasa lekuan, eta arnasa botatzean pesitak arrastratuko ditugu kanpoaka, eta luzatu aldezuen gehiena besuak, eta arnasa hartzean gerturatu boteia gureana.
Arnasa botatzean besita kanpoak atira, luzatu besuak alde zuen berena, eta arnasa hartzean bueltatu. Venga, hori da. Venga, beste behin. Vale, oso ondo, mantendu besuak sorbaldan altueran, hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzean eman buru alde batea eta belauna beste aldea. Mantendu sorbaldak eta eskapulak ondo apoiatuta berrian, bueltatuko gerria arnasa hartzen, eta arnasa botatzean beste aldea botatu ondo bizkarra. Venga, eta jun aldatzen. Vale, azken alde bakoitzen. Oso ondo, vale, luzatuko ditugu hankak, besuak atzea, venga, hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzean luzatuko ditugu ezkuko bihatzak eta hankeko bihatzak kanpoakat, hasiko bagunak bezala, eta arnasa hartzean relajatu. Arnasa botatzean tira kanpoaka luzatu alde zuen gainera, eta arnasa hartzean relajatu. Venga, azkenengo aldiz. Oso ondo, bezua gorputza luzera. Flexionatu belaunak. Vale, altxako dugu belaun bat eta jarriko dugu txorkatian kontrako belaunean. Hartuko dugu arnasa, eta arnasa botatzean ireki aldaka. Eta arnasa hartzean bueltatu. Bota arnasa ireki aldaka, relajatu sorbaldak, eta aktibatu abdominala. Venga, azkenengo aldiz. Oso ondo, eta beste belauna. Venga, arnasa botatzean ireki aldaka. Eta arnasa hartzean bueltatu. Venga, azkenengo aldiz. Oso ondo, vale. Aldakak irekita, eman belaunak bularreta, venga, rekuperatu hor.
pixkanaka lateralki jarriko behar. Eta eserriko behar. Venga, oso ondo. Venga, hemendikan emango dugu burua alde batea, jaitsi kontrako sorbala. Venga, bestaldea. Vale, erdia eta bera. Bueltatu. Ba, oso ondo neskak gaurko zauzan dana, eta beste bat arte. Agur!